laroita zortzigarren urtean, hogeita bost urtekin, estatu frantsesean erbesteratu zen. Bi urte ondoren, 1980-ko azaroaren 29-an atxilotu eta Lasante Parisko kartzelan espetxeratu zuten. Bi urte eta erdi geroago, oraindik ere preso preventiboa edo epaitu gabea zela hil zen. Tellok kartzelan izan zuen mediku arreta ezaren ondorioz hil zen. Hil baino 15 egun lehenago Fresnes kartzelako ospitalean ingresatu zuten eta ospitaleko medikuek baieztatu zutenez birikak erabat hondatuta zeuzkan. Nire ahizpa eta biok horren lekuko izan ginen kartzelan egin genion azken bisitan. Honek irauten zuen denboraren erdia behar izan baitzuen bere zeldatik bisita gelara iristeko. Arnaz arazo izugarriekin iritsi zen. Kartzelako arduradunek bere osasunaren arazo larrien aurrean adierazten zuten ezikusia zela eta impotente sentitzen zela esan zigun Pellok. Pellok gazte zela, hiltzen arren, bizitzea tokatu zitzaizkion esperientzia guztietatik ikasi zuen. Hauek positiboak ala negatiboak izan. Ondorioz, kartzelak fisikoki hil bazuen ere, bere esentzia aberatsa gurekin dirau. Berak horrela adierazi zuen. Entzierro madarikatua, bere hitzak dira. Jakin badakit, bizi izan ginen egun haien eta askatasun nahien prezioa zarela. Gaur egun ordea, dagoeneko, gure herriaren bihotzean bizi gara. Maiatzan 13an, Etxarri Aranazko plazan, oroimen eta aldarrikapen ekitaldi honen da. Sormenak batzen ditu presoa eta herria, preso gaixoak etxera.